Bale, eta orain artez, aztertu egu pixkat nundi datorren, ze forma hartzen duen, Espainiar estatuan ere nola lurreratzen den, ze ertz dituen, eta orain, bueno, etxera ekarritaia zentratuko gera gehiago Euskal Herrian, eta saiatuko gera, bai, hemen ere ertz desberdinetatikan, markoa Euskal Herria izanik, bai, gure irakurketa plazaratzen, orduan, bueno, igual, ze forma hartzen duen, nundik datorren Euskal Herrian eskuinaren edo borroka antifasista, eskuina egon da, ez? Bai, nik esango neban, zorionez, Euskal Herrian eskuin mutorren presentzia nahiko mugatu izan dela. Eta gainera, abertzaletasuna, seguramente bere ez, testu inguru historikoa gaitzik, nun garatu dan, ze posizio hartu dituen, bosa, adibidez, Gerra Zibilan, orokorrean beti antifasista izan dala. Eta horrek, bueno, kokatzen gaitxu gure bai, ez da antidoto bat, nik uste dut, baina egia da kokatzen gaitxura etorkizunera begira eta gaur egun bai, pues, posizio konkretu batean. Aranda be, ezin dugu ukatu, ez? Ba, seguramente Gerra Zibilan edo inkluso frankismoan Euskal Herritarrak ziren asko, pues, lerratuko zirala bando frankistakin, gainera Euskal Herria xame bai, frankismo garaian edo Gerra Zibilan garaian, bueno, egon dira talde paramilitarrak, ez dakit ze puntuaraino euskaldunez edo Euskal Herrian bizi izan jendeaz osatuaz, baina egia da hemen, bueno, Gerra Zibilan horren baitan ikusi dugula be bai, talde paramilitar horien presentzia eta ekintzak egon dira be bai. Baina, esan aldugu, oroar, organikoki eskuin muturaren presentzia Euskal Herrian oso minorizatu izan dela. Nik esango lan, askapen, edo, bueno, gutxienez, naziori gabeko estatu guztietan ez dela hau gertatu, ez? Egia da oso minorizatuak edo minoria txiki bat badira be. Adibidez, Katalunian badauala talderen bat edo beste independentista diranak eta xenofoboak diranak aldi berian. Uste dut gainera Ripollen alkatetza lortu dutela. Eta badago be bai, Europa mailan ba, beste alderdi batzuk, estaturi gabeko nazioenak, ba, Flandria kasu, alderdi independentista, aldi berean xenofoboa dela. Baina, bueno, Euskal Herrian gutxienez, abertzaletasuna ez dugu horrela, bai, abertzaletasunak ez du forma hori hartu, eta gehiago antifasismoarekin lotuagoa egonda. Hala ere, esan bezala, honek antidoto bat suposatzen du Euskal Gizartean entzat. Ba ez, egia da, ba, borroka kulturale horren baitan, eskuin muturak lortzen da bela, edo balio horiek erreakzionarioak edo tradizionalak dirazenak gizartaren kapa guztietara erabiltzen dirala, eta Euskal Herrian bebai, ba, da gauzen baita dibide hori ikusi aldana, ez? Bazakite, Tasmari Oio kolektiboan aurkako erasoak, emakumeen ganako erasoak, edo Euskararen kontrako eraso horiek, ez? Esan duzun moduan, ba, eskuin muturrak estatu espainolean hartzen da bela, pues, Euskal abertzaletasunaren aurkako aurpegi hori, eta eraso horiek, ba, Euskararen kontrako eraso horiek bai ulertu aldiraz jarreran reakzionario hauen parte. Ta era berean bai kezkagarria da Euskal Herrian bertan konkretuan kolektibo batzuetan ideia hauek hartu alduten indarra, ez? Izan adibidez polizian ertzaintzan bertan badalako oso sektore konkretu bat, nik uste dut ideia batzuk edo balio batzuk bastante penetratzen ari dianak, eta estatu egituraren parte da neinean, ba, kezkagarria da, eta aldaketa batzuk exigitzen ditu. Bai, eta igual horrekin egia da, ez, komertzaintzan ere hartu duela brigada mobilak ere momentu batean funtzio hori, eta bueno, horrek berretxe egiten du ere polizia ereduaren inguruko eztabaidaren beharrezko tasuna, ez? Eta egia den arren, hori, estatu aparatu ezberdinetan, beraien zirrikitua aurkitzen ari dela eskuina eta eskuin muturra eta jarrera fasista batzuk unean une, baina bueno, orokorrean esan dezakegu belaunaldiz belaunaldi
Euskal Herrian transmititu dela antifasismoa, eta gaur gaurkoz herri mugimenduak daukan praktika politikoa antifasista dela, euskal jendartea, bueno, jendartearen zati handi batek bere burua antifasistatzat jotzen duela, eta gainera borroka kultural bat dagoela ere hor, ez? Eta Euskal Herriak bai daukala gaitasuna bere agenda propioan dituen mugarriak praktika antifasista izateko eta hegemonikoak izateko gizartean, bai? Honen adibide izan daiteke korrika bera. Korrika bi urtetik behin Euskal Herriko txoko guztietatikan hizkuntzaren auzia erdigunean jarri, aldarri batzu mai gaineratu, politizatu, eta hori da egun praktika antifasista bat, ez? Eta da euskal gizartean hegemonikoa den edo bai, hegemonikoa den mugarri bat bi urtetik behin, ez? Izan daiteke orain azaroaren 30ean atejoka daukagun greba orokor feminista planteatzen duena zaintza lanen kolektibizazio bat, eta hori da gaur gaurkoz daukagun estrategia bueno, pues baliagarrienetako bat eskuinari aurre egiteko eta gainera eraldaketa prozesu batean proposamen politikoak eskaintzeko, ez? Edo argi gelditu da ere azken hilabeteetan Euskal Herriak eskuinari ateak itxi dizkiola. EH Bildu maiatzeko hauteskundeetan ia 365.000 bozka irabazi izana edo uztailetan uztaileko emaitzetan eduki duen emaitza historikoak berretsi egiten du, ez? Euskal Herriak itxi ezezkoa eman diola eskuinari, ez? Eta uste dut, seguraski beste kafe bira baterako emango luke, baina antifasismoaren nundik egin den, nork gorpuztu duen, zerrekin lortu dugu praktika antifasista, ez? Orain arte, uste dut, hori esleitu diotela, edo, bueno, praktika antifasista esleitu diotela, bereziki gizonezkoen taldeek, oso bueno, termino ilunetan ibili direnek eta Euskal Herrian egunerokotasunan dago sekulako praktika antifasista. Zuk aipatu duzu leno, baina jaieremuan, jaierrikoiak antolatzea, jaierrikoietan edo besteremu batean ematen diren eraso transmariboioen aurrean herri erantzun bat ematea. Euskararen aurkako ofentsiba honen aurrean antolatzea kontseiluak mani bat deitza badago praktika antifasista bat, ez? Eta bueno, egun batean mai gaineratu beharko litzake ere ea nundikan egiten dugun eta norri esleitzen diogun antifasista izatearen terminoa, ezta? Baina bueno, uste eta hau ere ulertu behar dela urte luzeetan eman den borroka eta estrategia bati jarraituz, ez? Eta hemen aitortza, bueno, bereziki nazio askapen mugimendua, ez, bai egon da, eta dabil gaur egun fronte ezberdinetan lanean, gizarteko sektore ezberdinetan, forma ezberdinetan, egitura ezberdinetan, baina horrek sortu du modu batera edo bestera hemendik ez dira pasako bat. Eta hemendik ez dira pasakotik aparte, Euskal Herrian beste egiteko modu bat mai gaineratzen dugu. Euskal Herrian gure agenda propioa daukagu, ez? Eta, bueno, pues badagoela hor ere estrategia bat eta estrategia horren fruitua izan daitekeela gaur egun eskuin muturra bueno, zuk esan dezun bezala, baina oso modu itxian ulertua, baina antolatua ez egotea, ez? Hori ez dela bat batean gertatzen den zerbait. Baizik da herri honek ere burutu, gauzatu eta praktikan jarri duen elementu bat ere dela. Bai. Ondorioz, nik uste dut esan aldogula, Euskal Herrian eskuin muturra bera organikoki bueno, oso minoria izan dela. Ez da bera lortu inungo indarrik artikulatzea. Baina egia da, ez? Bueno, ba, bataia kultural horren baitan, lortzen ari dela gizartaren kapa batzuetara heltzea, Euskal Herrian igual beste leku batzuetan baino gutxiago izaten ari dana, baina arrisku hori kontemplatu behar da eta aurre egin behar zaio. Baina, bueno, zorionez, badakagu bebai, ez? Tresnak horretarako, herri antolatu badakagu horretarako, eta abertzaletasuna bebai izan alda tresna bat fasismoari aurreitzeko eta antifasismoa gorpuzteko.